Gizarte berrikuntzako lanbide heziketako ikastetxe integratua, Hernanin dagoen ikastetxea da. Ikastetxe publikoa gara, integratua, euskalduna, inklusiboa eta aniztuna. Ikastetxe bezala ikastetxe txikia gara, eta horrek baimentzen gaitu ikaslearen atentzio pertsonalizatu bat ematea eta ikaslearen gainean egotea bere beharrei ongi egokitu eta beharrezko hezkuntza kalitatezko bat eskaini ahal izateko. Oinarrizko lanbide heziketako zikloak eskaintzen ditugu, erdi mailako zikloak eskaintzen ditugu eta goi mailako zikloak eskaintzen ditugu. Oinarrizko lanbide heziketan mekanikako eta elektrizitateko zikloak eskaintzen ditugu, erdi mailan mekanizadoko zikloa eta mantenulan elektromekanikako zikloa eta goi mailan sistema elektriko eta automatizazioko zikloa, fabrikazio mekanikoko diseinuko zikloa eta animazio soziokultural eta turistikoko zikloa eskaintzen ditugu. Ikastetxeak eskaintzen dituen zerbitzuen artean, lanbideko ikastaroak eskaintzen ditugu, bai langabetuentzat eta bai langileentzat. Lan-poltsa bat dugu ere, ikasleak ikasketak bukatu eta bertan apuntatu eta lagun aukerak daukatenean, lan-poltsan bitartez, lan eskaintzak bidaltzen dizkiegu. Orientazio zerbitzu bat ere eskaintzen diegu ikasleei. Erasmus Plus ere bekak eskaintzen dizkiegu bai ikasleak atzerrian lan praktikak egin ahal izateko eta irakasleak ere formakuntzak jaso edo atzerrira joan bertan lan egiteko edo formakuntza jasotzeko. Duala eskaintzen dugu ikastetxean. Enpresak eta ikastetxeen kolaborazioen arteko proiektuak garatzeko programa da. Genero berdintasunean eta jasangarritasunean ikastetxean lanketa handia egiten dugu. Ikastetxea ezagutu nahi baldin badezue edo informazioa nahi badezue, etorri, ateak zabaldu dituzue eta galdetu.